Hau gure aplikazioa, ez? Azkenean, espike dauka irrati zerbitzu bat, guagua ditzen dena, lagunatia, gure izena jarri dugunetik, marka holanda moduan, eta egin dugu aplikazioa, azkenean daukazu, zer da orain entzuten, perdian, hemen, orain alkezen entzun da, Nirvana egon da, Manzoni ez dakiz zer, Breeder, irratian aurretik zer entzun da, ez? Aldozu, ez da egite, hemen Nirvanako bestean koma rival, klik egiten dozu, da esatezu, hain sortu irrati bat Nirvanarekin, ez? Horako aukerak dauzka, gero hemen dauzkazu, inoiz bilatu dituzune artisten irrati guztiak, Richarrak, Gatibu, Michael Jackson, ez da egin, nik entzuten da musika, ez? Eta gero favorituak. Gustoren dauzkat. Horri lau aukerak ez dauka gehiago, nahiko simple da erabiltzeko, bilatzaile bat dauka, berak alduto pantu, ez? Nahi dena. Gatibu ez dauka nahi zerrikutan da. Gatibu ez duari. Eta hori, lau zati dauzka, zer da entzuten, zer da entzun dozu bain arte, zer bilatu dozu ez baita, eta nahiko simple da erabiltzeko. Azkenean nik hau Spotify baino bai erabiltzen dut. Zaizu parkatu entzuten. Ez da entzuten? Zuri, musika oso ondo entzutea. Oso altu da, minimal da, ikaskenean ahosko erabiltzen dut, oso erosoa. Azkenean, prakotxu kontentzan da,